Eguerdion, zuen fedearen arrazoiak aztertu nahiez, otoitzaldi ontara bildu zeraten guztioi, eta segura irratiaren bidez egunero gurekin zaituztegun fededun lagun guztioi ongi etorri beroa. Gizakiok geure elkarte bizitza nola antolatu dugun ikusita, historian zehar gizonok izan ditugun istiluak eta irristaldiak kontutan izanik, gure bizikerari zentzu sakonagoa emango lieken argibideak aurkitzeko sortzen zaizkigun ezinak gogoan izanik, eta bizitzako errealitate importantenei, jainkoari, lagun urkoari, gu geu bakoitzari, tuten zentzua ikusteko ditugun ezinak jakinik, ez ote genuke pentsatu behar, itsutuak gaudela, itsutuak gu geu. Kristoren salbamena gure itsutasuna sendatu lekiguken argia dela esan zaigu askotan. Gauzak eta gertaerak sakonago ikusteko, ikusmena ematen digula jainkoak Jesusen bidez, Jesus bera dela guzion argia. Gure ikuskerak eta pentsakerak okerrak direla konturatzen geranean bakarrik, bihotz berritu gintezke. Eska dezaizkiogun argia eta ikusmen berria jainkoari. Zuti jarri eta hasi dezagun otoitzaldi hau kantatuz. Hauna zure bihotza heldu da herrira, ta zure fededunak martxan jarri dira.
Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesus da munduaren argia. Jesus da berarengan sinisten dutenentzat piztuera eta bizia. Haren grazia bego zuek guztiokin. Eta zure espirituarekin. Senideok, maite gaituen Jainkoaren aurrean, bere odolaz garbitu gaituen Jesukristoren aurrean, aitor dezagun gure hautasuna eta eska dezagun errukia eta barkazioa. Aitortzen diot, Jainko guzti zahaltsuari, eta zuen ere bai, nene senideoi, bekatu egin dudala, gogapen, hitz eta egitez, eta egin beharrak ez eginez. Bai, bekatari naiz. Horregatik eskatzen diet Andre Maria beti Birjinari, hain geru eta santu guztiei, eta zuei ere bai, ene senideoi, otoitz egin diezaiozuela nire alde, Jainko gure jaunari. Erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Erruki jauna, erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, erruki jauna, erruki jauna. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, zure hitzaren bidez, miragarriro adiskidetu zenituen gizon emakumeak zeurekin. Egizu, Kristau herria, maitasunean bero eta sinismenean alai, prestadadila hurbiltzen ari den Pasko jaietarako. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Samuelen liburutik hartzen dugu oraingo irakurgaia. Eta hor esaten duenez, erregea eta gainerako agintariek Jainkoaganako itxaropena eta gure askapena dakartenean izango dira Jainko irudi eta ordezko. Horrelako ahalmena eta agintea eman zaionean onartuko du herriak errege hori. Hala dio Samuelen liburuak. David es señalado como rey por un ungido. En esa unción se apoya el mesianismo real. Escuchemos. Samuel lehenengo liburutik. Egunaietan jaunak esan zion Samueli, bete adarra olioz eta zoaz. Betleemeko Jeserengana bidaltzen zaitut, haren semeen artean begiz jo baitut nire errege izango dena. Iritsi zenean, Samuelek Elia bikusi eta esan zuen bere baitan. Zalantzarik gabe aurrean du jaunak bere gantzutua. Baina jaunak esan zion Samueli, ez begiratu horren itxurari eta luzerari, alde batera utzia dut eta. Jainkoak ez dio begiratzen gizakiek begiratzen diotenari, gizakiek itxurari begiratzen bai diote, jainkoak berriz bihotzari.
Iesek bere 7 semeak eraman zituen Samuelen aurrera, baina Samuelek esan zion, jaunak ez du horietatik inor aukeratu. Orduan, Samuelek galdetu zion Ieseri, hauek aldituzu seme guztiak. Hark erantzun, txikiena gelditzen da, hartzain dabil. Samuelek esan zion Ieseri, agindu ekartzeko, ez gara jaten hasiko ura etorri arte. Ekarrarazi zuen beraz mutila, hile gorria zen, begi ederra, itxura bikainekoa. Jaunak esan zion Samueli, jaiki eta kantzu ezazu, horixe da. Hartu zuen bada Samuelek olio adarra eta kantzutu egin zuen bere anaien aurrean. Egun hartan, jaunaren espiritua Davidengan sartu zen eta haren jabe izan zen aurrerantzean. Jaunak esana, Esperanzuri jauna. jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Denok, jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Jauna dut hartzain ez naiz ezeren beharrean, larre gurietan etzan arazten nau, urbazter lasaira eramaten, eta indarrak berritzen. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Bide seguruitik narama bere izenari ore eginez, ibar beltzilunean banabilene, ez naiz gaizaren beldur, zunirekin bai zaude, zure hartzain makilak lasaizena. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Jokaera garbi eta zintzoak eskatzen ditu fedeak kristauari, eta gardentasuna zikintzen duen aurpegi biko jokaerak baztertzeko. Hala esaten die San Paulok Efesoarrei. Hay que dejar de lado estas actitudes hipócritas o recelosas que sofocan la franqueza para proclamar el mensaje creyente. Escuchemos a San Pablo. San Pablo apostoluak Efesoarrei egindako gutunetik. Senideok, garai batean ilunpe zineten, orain berriz argi zarete jaunari esker. Zabiltzate beraz argiaren seme-alabei dagokienez. On izatea, zuzentasuna eta egia dira argiaren fruituak. Aztertu zer zaion jaunari atsegin eta ez parte hartu ilunpean bizi direnen egintza hutsaletan. Sala itzazue baizik, lotsagarria baita horiek eskutuan egiten dutena aipatzea ere. Baina argiak salatzen duen guztia agerian gelditzen da
eta agerian gelditzen dena argi bihurtzen da. Horregatik esan ohi da, ez nazaitez lo zauden hori, iaiki hilen artetik eta Kristok argituko zaitu. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Behin baino gehiagotan, gehiagikeriak erabiltzen dituzte agintariek espirituaren agerpenak kontrolatu nahian edo. Batez ere espirituaren eragina txikienengan agertzen dela esango digu evangelioak. Jesusen agindura joan zen itxua, garbitu zen eta ikusten hasi zen, esango digu evangelioak. Jesus beti behartsuenen alde. Jesusen jokaerak aztertzera evangeliora goaz gu ere. Entzun dezagun Jesuse berak esango diguna. Zuti jarri eta kanta dezagun. Denok zure hitza jauna mintza bekit, kanta dezagun. Zure hitza jauna mintza bekit, betorkit ineuri zeuk esanik. Zure hitza jaso nahi dut nik, jainkoz nadin bertan txerratu nik. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Aintzazunik jauna. Eseri zaitezte, ze pasartea luze xamarra izango da eta. Bidez zioala, jaiotzatik itxua zen gizon bat ikusi zuen Jesusek, eta ikasleek galdegin zioten. Maisu, zeinek egin zuen bekatu hau itxu jaiotzeko, beronek ala beronen gurasoek. Jesusek erantzun zien. Ez beronek, ez beronen gurasoek ez zuten bekatu egin. Baizik eta jainkoaren egintzak honengan ager daitezen jaio zen itxu. Egun argi den bitartean, bidali nauenaren egintzak bete behar ditut. Badator gaua, eta orduan ezingo du inork lanik egin. Munduan naizen bitartean, munduaren argia naiz. Hau esanik, lurrera listua bota, listuaz loia egin eta loiaz itxuari begiak igurtzi zizkion. Gero esan zion. Zoaz garbitzera, Siloeko urputzura. Siloek bidalia esan nahi du. Joan zen bada garbitu eta ikusten zuela itzuli zen. Auzokoek eta lehen eskean ikusi ohi zutenek esaten zuten. Ez alda hau eserita eskean egoten zena, Batzuek zioten, bai gurasia da, beste batzuek berriz.
Ez da ura, haren antzeko bat baino. Berak ordea zioen, Bai, neun nauzue, haiek galdetu zioten, Nola ikusten duzu bada orain? Jesus delakoak distuaz loia egin du. Begiak igurtzi dizkit, eta egin du, zoaz Siloera eta garbitua. Joan, garbitu eta ikusten hasi naiz. Non da orain gizon hori? Ez dakit, larunbata zen Jesusek loia egin eta begiak ireki zizkion eguna. Horregatik, fariseuengana eraman zuten itsu izandako ura, eta fariseuek berriro galdegin zioten ea nola hasi zen ikusten. loia zarri zidan begietan, garbitu nintzen eta ikusi egiten dut. Orduan, fariseuetariko batzuek zioten, Gizon hori ez dator jainkoaren gantik, ez baitu atseden eguna errespetatzen. beste batzuek berriz zioten, Nola egin lezake bekatari batek horrelako mirarizko seinalerik? eta ez zetozen bat beren iritzietan. Orduan, berriro galdetu zioten itsuari. Eta zuk zer diozu begiak ireki dizkizunaz? Profeta dela, Judu agintariek ordea ez zuten sinetsi nahi gizonura itsu izan eta gero ikusten hasi zenik. Beraz, haren gurasoei deitu eta galdegin zieten. Hau alda zuen semea itsu jaio zela diozuena? Nola ikusten du bada orain? Gurasoek erantzun zieten. Guk dakiguna da gure semea dela eta itsu jaio zela. Baina orain nola ikusten duen edo begiak nork ireki dizkion hori ez dakigu. Galdegin berari badu adina eta bere buruaren berri emateko. Gurasoek agintarien beldur zirelako erantzun zuten horrela. Ordurako agintariek erabakia baitzuten, Jesus Mesias zela aitortzen zuena beren elkartetik botatzea. Horregatik esan zuten gurasoek, badu adina, galdegin berari. Agintariek itsu izandakoari bigarren aldiz dei egin eta esan zioten. Aitortu egia jainkoaren aurrean. Guk badakigu gizon hori bekatari dela. ez dakit pekatari den ala ez. Dakidan gauza bakarra hauxe da. Itsu nintzela, eta orain ikusi egiten dudala. Zer egin dizu? Nola ireki dizkizu begiak? Esan dizuet, eta ez didazue jaramonik egin, zergatik nahi duzue berriro entzun. Zuek ere haren ikasle izan nahi duzue ala. Zeu zara zu haren ikasle. Gu Moisesen ikasle gara. Guk ziur dakigu Moisesi jainkoak hitz egin ziola, baina hori nongoa den ere ez dakigu. Hori bai harrigarria. Zuek nongoa den ere jakinez, eta horrek niri begiak ireki. Jakina da, jainkoak ez diola bekatariari entzuten, baizik eta berari begirune izan, eta beraren nahia betetzen duenari entzuten diola jainkoak. Egundaino ez dugu entzun itsu jaiotako bati inork begiak ireki dizkionik. Gizon horrek, jainkoaren gandik ez baletor, ezingo luke ezer ere egin. Goitik beheraino bekatari jaio zinen, eta zu guri irakatsi nahian, Eta elkartetik kanpora bota zuten. Jakin zuen Jesusek sendatutako itsua elkartetik kanpora bota zutela eta harekin topo egitean galdetu zion. Sinesten alduzu
gizonaren semearengan. Esadazu nor den, jauna, sinez dezadan. Ikusi duzu, zurekin ari dena bera da. Orduan Jesusek aurrean auspeztu eta esan zion, Sinesten dut, jauna. mundu hau auzitan jartzera etorri naiz ni. Ondorioz, ikusten ez dutenek ikusi egingo dute, eta ikusten omen dutenak itsu bihurtuko dira. Jesusekin zeuden fariseuetako batzuek hori entzunik esan zioten. Gu ere itxu ote gara. Itsu bazinete, ez zenukete bekaturik izango. Baina ikusten duzuela diozuenez, zeuen bekatuzko egoeran irauten duzue. Jaunak esana, ezerrak zurik gauna, gure itza jauna bitzita da, idazu izorren auskada, zure itza ere txinkartada, zakizkiz deure zukalama. Kristau senideok, garizuman aurrera goaz, oso aurrera gainera. Bihotz berritze bide honetan, Jainkoaren hitzak argi egiten digu. Badakigu bide luzea dela. Gaurko evangelioa argigarri zaigu horretarako. Jesusen mirariak, seinaleak, hobeto esan da, ez dira bakarrik sendaketa edo guk deitzen ditugun mirariak. Lehen kolpean ikusten dena baino gehiago dira. Erabateko barne aldaketa ere egiten dute pertsonengan. Gaurko evangelioan jaiotzez itsu zenarekin gertatzen dena adibidez. Jesusek jaiotzez itsu zenari ikusmena ematen dio. Baina gizona ikusten hasi ondoren, bide luzea egin behar izan du Jesusenganako sinesmen osora iristeko. Horregatik hain zuzen ere, gaurko evangelioa luze xamarra izan da. Ondo asko erakusten zaigu zer den bihotz berritzea. Pertsona bakoitzak oso bide berezia du Jesusenganako federa iristeko. Bakoitzak berea. Batzuk kolpe batean bezala bizi dute hasieran. Naiz eta gero bide luzea egin behar ondorio praktiko guztiak osatu arte, bizi arte. Beste batzuk berriz, bizitzan zehar ibilaldi baten modukoa eginez doaz, eta lako batean poliki-poliki izandako aldaketaz jabetzen hasten dira. Eta begiak ireki balitzaizkie bezala gertatzen zaie. Era batera edo bestera, Jesus nor den, era berri batez sumatzen hasten gara. Evangelioko itsuari gertatua, guri gertatzea litzateke bihotz berritzea. Jesusek ikusmena eman dio gizonari eta bizia aldatu. Ikusten hasten da. Itsu izandakoaren ingurukoek ere sorpresan hartzen ditu eta ez dute ezer ulertzen. Hasierako galderei
nola izan da hori, nola gertatu da, eta abar. Itxo izandakoak emandako erantzuna zera da, gizon batek sendatu duela. Bigarren aldian, Jesus izena erantzten dio gizon batek horri. Hirugarrenez, galdetzen diotenei, profeta dela aitortzen du. Hurrengo pausoan, farisearrekin eztabaidan, hauta beste, farisearrak fedearen zaintzaileak izanik, galdezkari zaizkiola, jainkoaren gizontzat hartzen du Jesus itxu izandako horrek. Eta horrela, gero eta gorako jotzen du. Eta azkenean, guztien aldetik baztertua eta gaitzetsia izan denean, Jesus jartzen zaio berriro aurrez aurre. Eta galdera hau egiten dio, sinisten alduzuzuk gizonaren semea. Eta gizonak erantzun, nor da bera sinez dezadan. Eta Jesusek, ikusten duzuna, zurekin hizketan ari dena, bera da. Eta hark orduan, sinisten dut jauna. Eta aurrean, auspeztu zitzaio. Gure sinismenak, gure fedeak maila asko ditu. Buruz egiten den aitormen utxetik, bihotz-bihotzez egindako hautapen sakonenetara iristeraino. Tartean, bide luzea dago, zailtasun handien artean gainera. Gaurko evangelioko itxu izandakoari gertatzen zaio bezala. Jesusengan sinistea, zer da hori? Nola da hori? Gure kulturak, edatuenak dauden pentsakerak, usteak, egiak, evidentziak, oztopa handiak dira Jesusenganako gure fedea ulertu ahal izateko. Baina ez bakarrik inguruko baldintzek, baita geure barrukoek ere eragozpenak bihurtzen dira. Nire beldurrak, inguruko pentsaeraren arabera egoki agertu nahiak, nire logikak, nire historiak, dena egoki ulertu nahiak. Askotan, eragozpen bihurtzen zaizkit, zailtasun behintzat, Jesusen presentziari irekia bizi ahal izateko. Ez hori bakarrik. Bihotz berritzi bideak bere gora berak ere baditu. Dena ez da uniformea, bide garbia, ez. Garai batean, argi ikusten banuen ere, bizitzako joan etorria direla eta sufrimenak, distraizioak, hainbeste zereginak, eta abar, orain agian ez dut argi ikusten. Edo lausotu egin zait begirada. Edo oztu bihotza. Edo aztu nundin atorren. Eta berriro ekin behar izango diot Jesusekiko harremanari. Fedearen ibilbideko zein momentua bizitzen ari naiz, zein da gaur egun bizitzen ari naizen momentua. Inoiz Jesusekin aurrez aurre topo egin aldut. Zer esan dit? Zer esan diot? Horretantxe sumatuko dut nola dagoen eta zertan dabilen nire fedea. Azken galdera zuzena, ikusten dut, sinisten dut. Egia esateko,
Oso zaila izaten da fedea neurtzea, objektibatzea, gauza konkretua bezala ukitzea, askotan garbi sentitzea. Baina noizbait jarria naiz Jesusekin aurrez aurre eta berari esan, sinisten dut jauna. Eta bere aurrean belaunikatu, bihotzea besterik ez bada. Horrek guztia aldatzen du. Garizuman aurrera goaz, Paskora bidean Jesusi jarraituz. Ea iristen garen, ez egutegian, egutegian iritsiko gara, bizitza baizik. Orduan izango da Paskoa benetan. Zutiturik egin dezagun gure fedearen aitormena. Sinisten dut jangoiko aita ahalguztidun zerurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egiten sortu eta Andre Maria Virginagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen aldetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aita ahal guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Otoitz egin diezaiogun Jesus jaunari, munduaren argia denari, geuretzat eta gizadi osoarentzat. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Geure alde eta munduko kristau guztien alde. Paskoa behar bezala presta dezagun argiaren pozetan. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Munduko herrien alde eta bereziki gerra bizi dutenen alde. Argiaren poza aurkitu eta maitasunaren argitan ibil daitezen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Sufritzen ari diren guztien alde. Gerra dela eta ezinez sufritzen ari diren persona eta gaixoen alde. Beren sufrimenduan Jesusen hurbiltasuna senti dezaten, gertuan dituztenen solidaritateaz. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Paskoan bataioa edo sendotza hartuko duten haur eta gazteen alde. Fedean hazteko aukera izan dezaten, ematen zaien argia handituz. Kyrie eleison.
Jesus jauna, errukizak izkigu, jainko eta errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Egunon guztioi, jakingo duzuen moduan, Arantzazoko santutegiak elkarrekin bila izeneko proiektu sozial bat ipini zuen martxan 2014an. Frantziskotarrek eta laiko talde batek bultzatuta. Gizartean txertatzeko eta bizimodu duin bat izateko zailtasunak dituzten pertsonei laguntzeko ekimena da. Martxoa eta urria bitartean, 3 eguneko egonaldi bat eskaintzen diegu talde hauei, beraientzako inolako diru kosturik gabe, eta egun hauetan aisialdia eta heziketa aukera ezberdinak eskaintzen zaizkie. Aurten ere, martxoan emango zaio hasiera proiektuari, honek kostu bat dauka jakina, eta frantziskotarren eta erakunde publikoen laguntza jasotzen ditugun arren, hori ez da nahikoa kostu guztiari aurre egin ahal izateko. Hori horrela izanik, urtero bezala Garizumako igandeetan zuen laguntza ere eskatzen dugu. Horregatik, orain egingo den diru eskea pertsona hauei laguntzeko izaten da. Eskerrik asko, zuen esku zabaltasunagatik. Zuk maite jauna, garen bezalaseko, garen tasunean, maite gaituzu. Ezinbestean, maite gaituzu aita. Zuk maite jauna, maite minduen minik, minberatzuenez, maite gaituzu. Zuk ez muzinik, zuk iraupenez, maite gaituzu aita. Zuk maite jauna, errokizko jardunez, merketa garesti, maite gaituzu. Biguntasunez, bigun bortizki, maite gaituzu aita. Senideok, egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Pozik eskaintzen dizugu jauna betiko sendabide den oparia eta apalki eskatzen.
Ospa dezagula begirunez eta eskaini munduaren salbamenerako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren gora bihotzak, jaunaka dauzkagu. eskerrak jaungoiko gure jaunari, Egokita eta zuzen. egokita bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, gizakundeko misterioaren bidez, sinesmenaren argira eramandu ilunpetan zebilen gizadia. Eta jaiotza berriko uraren bidez, jainkoaren seme alaba ordeko egin gaitu, pekatuaren menpean sortuak garenok. Horregatik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abestuz adoratzen zaituzte, eta guk ere aingeru guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu. Santo, santo, santua, nire guztien aiko kauna, zeru lurrak bederik dauzka, zure diztira. Osana, zeruko jenetan, bedeikatua jaunaren izenean datorrena. Osana, zeruko jenetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, horregoruz eta bezueraz, munduaren salbatzaile zarena, salbagaitzazu, Jesus jauna.
Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izango goan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Guk ez dakigu askotan jainkoari zer eta nola eskatu. Baina bihotzean dugun haren espirituak otoitz hau jartzen digu ezpainetan. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala ludean ere. Emai duzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi entaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, eman guzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregaitza, zurea gorpeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zu zara gure bakea. Eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskiditzen dituzu. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin.
bakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukin jauna, jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Emaiguzu bakea. Hona hemen jangoikoaren bildotza, argia ematen diguna, gure argia. Zorionekoak jaunaren maiontara deituak. Azken afani ezkero jauna, gure janari zuzera, kanta dezagun. Azken afani ezkero jauna, gure janari zuzera, agindu gozoz lotu gintuzun, zure gorputza hartzen. Batasun honek eskatutzen du, harimak ere batekin. Buru bihotzez bizi gaitezen, batekin ikan zurekin. Zaren osoa eskaintzen zara, izanaz gure atsegin. Zu jarritako maiten legean, ez genuke nahi hutsegin. Zaren osoa eskaintzen zara, izanaz gure atsegin. Zu jarritako maiten legean, ez genuke nahi hutsegin. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, zuk argitzen dituzu mundu honetara etorri diren gizon emakume guztiak.
Argitu gure bihotza zeure graziaren distiraz. Zuri atsegin zaizuna erabil dezagun beti gogoan, eta zu benetan maita zaitzagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak ja